San Mateoren evangeliotik. Orduan, azken auzian, erregeak eskuinikoei esango die, zatozte nire aitaren bedeinkatuok, hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestatua dagoen erreinua. Goxe bainintzen eta jaten eman zenidaten, egarri eta edaten eman, arrotz eta etxean hartu ninduzuen, biluzik nengoen eta jantzi egin ninduzuen, gaixo eta bisitatu, kartzelan eta ikustera etorri. Orduan zintzoek esango diote, jauna, baina noiz aurkitu zintugun goseak eta jaten eman genizun, edo egarriak eta edaten eman, eta erregeak erantzungo die, benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako edozeini egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Jaunak esana. Frantzisko aita santuak zioen, denboren zeinuak, itxaropen zeinu bihurtu behar ditugula. Eta itxaropenaren lehen zeinua bake falta da. Bakea bihur dadila bake munduarentzat, gizon emakume guztientzat. Gure gizarte hau gerraren tragedian murgildurik aurkitzen baita. Etorkizunari itxaropenez begiratzeak ere esan nahi du bizitza ikuspegia besteekin partekatzeko gogoa izatea. Eta berak dio, tristuraz egiaztatu behar dugu, egoera askotan ikuspegi hori falta dela. Eta horren lehen ondorioa bizitza transmititzeko gogoa galtzea da. Eta hala, jaiotasaren jetxiera kezkagarria gertatzen da hainbat herrialdetan. Eta horrela ikusten dugu, mundura itxaropen mezu batekin iritsi beharko genukeela. Espetxeratuta bizi direnak, askatasuna eta giza eskubide oinarrizkoenak falta zaizkienak, gaixoak eta ospitalizatuak, etorkinak, alde guztitik bizi bila dabiltzanak, eta eguneroko ogiaren bila itsasoan hiltzen direnak. Hoientzat gure lehenengo begirada. Egunero aurkitzen ditugu pertsona pobreak edo pobretuak, eta batzuetan gure bizilagunak izan daitezkeenak. Askotan ez dute etxe bizitzarik izaten, ez da egun bakoitzarako behar adina janari ere. Askoren bazterketa eta axolagabekeria jasatzen dute. Ez dezaguna ahaztu, pobreak ia beti biktimak direla, ez errudun.